Itxurin ni daramat 4 urte. Porka hasiera oso horrek izan zen, lekua ez da aldatu, baina hazin da asko, eta guazea lekuarekin batea, hasiera horretatik, nune arrasko egin duen, orain gustora gaude. Hasieratik batez ere jende gaztea asko hurbildu zitzaigun, eta aldaketa hortan esango nuke, gehien bat asko hasi dela. Guk uste genduna, baina gehiago ere. Ilintin dagoen jatetxe bakarra zarete. Zer uste duzu ematen diola horrek Aitxuriri? Itxuriri ematen dio aterpe bat, babesa ematen dio, eta beti pentsatu izan du deu, herriko elkarte baten hotek suposatzen du, lehenengo zehala parte zerbaitena. Aportatzen dizu aterpe bat, babes bat eta laguntza. Ez daude bakarrik, eta hori importantea da. Aitxuri gehiago da taberna ala jatetxea. Uste ezin dela izan bat bestea gabe. Bai da gehiago jatetxea, ze bai dauke espazio aldetik eta jendea gehien bat jatea tortzen da. Lanen daudenak, amarretakoa, pintxoa. Orduan, taberna da beharrezkoa, baina jatetxea da gehiago. Egun egiten dien bazkari handiak, bai izango nuke dela gehiago jatetxea. Jatetxe bezala salduko nukenik. Zein da jendeak gehien eskatzen duen pintxoa? Gehiena, nik esango nuke hor dago goizetan, astelehenetik ostiralera gehiena, maionesa petxugan panatu gazta eta jor. Eta gero asko saltzen da ere hirugiarra. Hemen dauku bacon bat eta hori asko saltzen da. Bai arrotza fregitukin, bai gaztakin, bai bakarrik, asko betetzen du gaine, Garen langile jendea dago eta hori behar dute jana. Sukaldean, zein plater bukatzen da beti lehenengo? Gehienetan, eguneko menun arroza kubana, oten daren arroza kubana jendazko eskatzen du, oiazko errea, baita, oiazko iztarra, eta gero baita brokolia oso ona egiten dute, eta hori ere berehala saltzen da. 4 urte hauetan entzun edo ikusi duzun gauzarik arraroena. Gauza arraroek ez digutela esan, ikusten duzu badanetik, jende asko pasatzen da, eta batez ere daten danen, eta baina, esaten da, tabernan paratzen da, tabernan gelditzen dela. Baina, bai kuriosa, eta pizka parre, behin tokatu zitzaigun festatan, konkretuki esango ze egun, baina, gero jasotzen hasi ginean, hortza postito batzuk agertu ziren maiatzen. Bagenekin bai hortan zeintzuk egon zen, da, berehala, herri baten gainanak erortzen zea, eta igual hori, bestela ez da errola, ez da, danetik pasa zaigu, eta momentu ere askotan zuere nola harrapatza zaituen, baina ez zaigu ez da gauza esateko, ez, eta gainea hori, tabernan paratzen dana, tabernan galditzen da. Hola izan barko luke. Amelar frutadenaren galdera, nola ikusten duzu denda txikien etorkizunak gaur egun? Ez dut bat ere erreza ikusten. Gustoko litzaidake esatea baiez, azkenen gu denda, nire guraso denda txiki bat zuten, eta gustatuko litzaidake esatea, begira, ni uste beti ongo dara lekue denda txikindako. Eta etorriko da igual beharra momentu konkreto baten. Orain ikusten dut ez zera bat aldatu da dena, erosketak egiteko modu aldatu eginda, ordaintzeko moduare aldatu eginda, dena ze aldatu da gizartea, orduan, sare sozialak eta horrek online asko erosten da, horren kontrazten da konpetitu ez. Denda txiki bat irikitzen duna, Amelar loko zoa ibidea, netako da, ausardia bat, eta txapelak entzeko mukoa ez. Zeren ez gara konstiente bizitza dela, komertzia da bizitza. Herri batek ematen dio bizitza, eta gertutasune ez daukuztu berdin, azkenen ez da bakarri sari osketa bat. Komertzio batek ez dizu bakarri saltzen gauzak. Zerba egio da, harremana die, eta hori bizi izan degunak igual konstientego, ez daukete eskura, zerrez egiten dut erosketa online, egiera aukera gehiago dago, nik hori dena badakit, eta baina gogoratu behar dela, azkenen zuk horrekin bizibidea ematen diozuna, aparte lehenengo horriari bizitza ematen duzu, eta jende askori bizibidea. Gero za konstiente, egunen baten zerbait behar badeu, edo susteko asortzen mazai dugu, herria ez dala zerongo bakarrik izango da, loiteko leku bat. Eta azkenik, zein galdera egingo zenioke Ilintiko hurrengo dendariari? Ni galdetuko nioke
aber nola ikusten duen Legazpi. Noraka doan Legazpi, prozesu hori. Ez nola gustatuko zitzaion jute, Nola ikusten duen Legazpi aldatzen.